Pertsonak lanbide heziketako ikasketetan trebatzea da gure eskolako misioaren zati garrantzitsu bat. Eta 22-23 ikasturtean zehar, 259 neska-mutil aritu ziren eskolan eskaintzen ditugun 5 ziklo industrialetan ikasketa hauek egiten. Ikasturteko berrikuntza gisa, gure eskaintza 2 titulazio berriekin zabaltzeko lanean aritu ginen. Espezializazio ikastaro berriaren inguruan, esan beharra dago urtebeteko iraunpena duela. Bertan, izena emateko beharrezkoa da aldez aurretik goi mailako heziketa ziklo bat edukitzea. Datozen ikasturteetara begira, jadanik lantalde berriak ipini ditugu martxan, etorkizunean beste 2 espezializazio ikastaro berri eskaintzeko asmoz. Eusko Jaurlaritzako lanbide heziketako sailburuordetzarekin elkarlanean, mekatronika industrialeko titulazioa eskaintza partzial formatuan eskaintzen ere jarraitu genuen. Programa honen helburua da langileak ezagutza berrietan trebatzea, eta guztira 28 ikasle aritu ziren gurekin programa honetan. Amazon enpresarekin eraiki dugun harremanari esker, mekatronikako programaren berdiseinu baten lanean aritu gara. Proiektu honen helburua da enpresa honetako etorkizuneko langileak gurekin prestatzea. Eta horretarako eskaintza modular bat diseinatu dugu. Non gurekin ikasten ari diren bitartean formakuntza duala enpresako biltegietan egiten duten. Programa hau 23-24 ikasturtean ipini da martxan, 22 ikaslerekin. Gure programaren ezaugarrietako bat prestakuntza duala da. Eta testuinguru honetan, lehenengo mailan dauden ikasleen 45%ak esperientzia bat izan du enpresan. Horietako gehienak, 2. mailan dual aurreratuan ere bertan jarraitu dutelarik. Errezatu diren ikaslei dagokionean, 45%ak bukatu ditu ikasketak dual aurreratuko programan. Gogoratu nahiko nuke, 150 enpresako sarea dugula lanbide heziketako ikasleen formakuntzan parte hartzen dutenak. Berrikuntzak teknologikoko proiektu berri bat ere garatu genuen Euskadiko hainbat agenteekin kolaborazioan. Martxan jarraitu genuen baita aurreko urtean ministeritzaren babesarekin hasitako berrikuntza proiektuak. Teknikako, fabrika digitala eta konektaktua nodoaren lidergoan mantentzen jarraitu genuen. Sailburuordetzak ipinitako ardura honen bitartez, Industria 4.0-ren beharrak identifikatzen jarraitu genuen eta beste lanbide heziketako zentroei hauen berri eman genien. Etasi metodologiaren aplikazioarekin jarraituz, erronka berriak lantzen jarraitu genuen. Enpresak erronka hauetan gero eta presentzia gehiago dute. Eta ikasturte honetan, Kopreziren parte hartzea azpimarratu nahiko nuke. Gure ikasleek kalitatezko prestakuntza jasotzen dutenaren ebidentzia garrantzitsuena lan poltsan dugun izen emate kopurua izaten da. Modu honetan, harrotasunez esan dezakegu, gure lan poltsan ez dagoela ikasle ohirik izena emanda. Eta ikasle horien 82% lanean ari dela. Datorren ikasturtean ere, proiektu guzti hauekin eta beste hainbat berriekin lanean jarraituko dugu. Gure lurralderako ezinbestekoak diren goi mailako ikasleak trebatuz.